Αντίναστηση του λάθου των αγορά, όπως τότε, μάλλον όπως εγώ, ιντερεζοντίστον του, δηλαδή, είναι νόλα πραντά του στο τένε αγορά, όσο πραγματικοί, αν ρωτούς του τελακό, σε βίση της ανεστατέ. Του δίγαμε, πως αυτό να είχαν κρίση οικονομικό, όταν κατέληξαν η τσίρα πραγματικό, θα φτώσουν το χούπου και βάει. Αν δεν βατετικά, στο τένε ειρούλογο, είτε βάτ, φαμιλία, γύρω, είτε δύο τελακό, είτε ειρούλογο, είτε βάτ, φαμιλία, Zian, izena bezena daude, eskualdeko familia dia, gehiengoak. Eta ikusten gure bai, zeharkari bai, eskualdeko garapenean, eskualdeko sozioekonomian ere, eragin zuzena dakala. Beraz, berriro esaten dut, guretzat ere, instituzioen mailan dramatikoa da. Bai, ikusi dugu, eta pixkat zure irakurketan, ildotik ere bai, azkeneko, bueno, krisia dela medio, eta azkeneko urtetan, multinazionalak deslokalizatzen nahi dela. Era bat, bueno, kostiak gutxitzearen, edo bueno, hori jartzen dute argudio bezala. Eta bai ikusten duguna da, argi eta garbi, eredu horrek gaur egungo egoera ekonomikoan lagundu berrin oztopuak geroz eta gehiago jartzen dula. Ez gaude bat ere, ados eredu mota honekin, gure ustez indarrak hemengo enpresetan txikiak, ertainak, kooperatibetan, hemen sortzen dien enpresetan, hemen lan ematen dien, hemen gozen dien lan ematen dien enpresa horietan inbirtitu behar da, dude gabe horre inbehar dugu indarra, elkar lanian, bai langileak, bai instituzioak, bai nik uste dut gizarteak orokorrian, suposatzen dut hemen ere, bueno, beste alderdiak badaudela, beraiek eta hartu nahiko dutela, baina dude gabe bilduren aldetik gure babes guztiak asunde, eta alden neurrian, gure esku dagoen neurrian guntzat, laguntza eskainiko dugu. Bai, dudik ez izan, guzi honetan alde bozkatuko dugula. Bueno, nik asko zehiago esatu bazatu. Bile bat, hain horak esan duen egin adoz, no? Eta, bakarrik, harri gara esako da egiten zeiten da, ere hori ez dakit aurkeztua da dut, ez? Eguneko egunea, lanean nahi bazenate, ere horret aurrean egiteko aurrera hilo aurrean. Boi, bai, epaite egiten ez dute atzea botatzen kasu egiten, no, ez dut, nola da, baina. Beste enpresa batzutan atzea botatzen duzte, ez? Ba, bai, botatzen. Baina bai dinetan, ez da, ea formalian, korrugado eso azpeitiko enpresa, izan du da, bueno, demostratu dutelako, itxiretik aparte edo despidotik aparte, sindikatu batzuen, konkretuki eragina zutela, ez da zialako asko, elako militanteak, egoneko larria azalagoa egin amarrati gora, kodun demostratu da, hori, bazego da hor, represio sindikal bat, kodun horrega dikota dute atzea. Berriz, berreira egiten dute lista horiek, eta orain ikan ez da ate rekursoa, baina, zuzulazki, aterako da nagusien alde ez. Zergatik, ba, atzeneko reforma intzenean ere, den administrazio zaukan, joko bat, ez? Negoziazioan sartzen zen, eta azkeneko erabakiare administrazioan azaltzen, horrein gaur egun ez da, eh? Naiz, galerak ez izan eta kartera, pedidon kartera jetxi, ez? Hilabete batzuetan zehar, jarneiko arrazoia da, planteatzeko ere bat. Eta kasunetan, galera batzuk esan ditu, galera horiek gutxitzen jondie urte hauetan, eta esan berret misterik ez dago, helen urtean, behak intzutela replanteamento berri bat, antolatzeko guaniko hobeto enpresa, emakun mutile bat idu turnotan sartu ez, gau ez lana egin ez, horrekin ondo homo zela, uste bete egin dugu eta torri zaigu horrein erabakiago. Esan nahi du, barikatetik, enpresa egoera hobeago baten antolatua dagoela, beraien plana onartu izan duzelako, eta bestetikan hori da, lanin daude, ez gea, paroak egiten dira, hain gira, demostratzeko ez daurera doz, enpresaren aurrean ordubeteko presentzia gure bokadileko orduetan, ez paroa egin, bizitan egin, eta gure bokadilo hartu eta kanporatera, ordu sindikalekin delegatuak kanioten gara ordubetean, eta hori, orduan ez da gauz tipiko bat lanik gabe gelditu geha, ez? Ez dugu kredit hori, eta enpresa hori gaina bestarekatik okatzen dute gara,
papelego batikan ez dute entregatu. Behan, erabakila da, abenduan atzena ardu itxima dutela, orduan, ere norma batzu ditu, ez? Berroko eta hamar langiletik gora negoziazioa pea batu emordu hilabetekoa, hauek esan ziguten irailan, eta esan ziguten, bueno, esaten dugu orain, zergatik nahi dugulako negoziazioa legeak planteatzen dugun baino, luzeago egin, negoziazioen alde galde, adostasunaren alde galde, neokertatu zaigu, hoi den esan da, bi bilera ditugu, eta horregen ditu da, orduan, pentsatzen dugu, bai balez dikutela dituko legeak eskatzen dioten epe eta nio aletu arte. Hori izan izke, bazarroaren azken aldea. Beak elguru arte, orduan, bereak bai eskatzen du formalki, negoziazioko epea, hori tamar egun. Abenduan itxi nahi dute, hori pentsatzen dugu, ba, azarroan erdi aldea, pixkat, onak bali badira esango digute zerbait, baina egoera gaiztoan bada biltza esango dugu, bueno, demokustu hau da, edo hartu, edo esango dugu zuten, ez beraz. Ereak gaur egun dia eskatzen zuten, krisita basi ezkeroztik, ez? Ereak hemen izugarrizko burokrazia da, administrazioa frenatzen dut, enpresa joa behar dugu agilidadea, hori lortu dute. Orduan, administrazio egiten duena da, bakarrik, formalidadeak bete, epeak horiek egiten dira, dokumentazio entregatu duten, orduan, ez gaude, ez dara, epe horietan, dokumentazio horiek ez digute entregatu. Erea egin nahi bali badute, entregatu inbaldin dute. Biharrezkoa da, azkeneko epe horietan, entregatu hori dute guri, eta administrazio hori. Ba, buze egiten ari zaigu, eta baina nola lanean ari gara, hau zer da. Takini bukatzen dela. Makinezu ze motivazio, ze ilusio, eta ze... Ba, jende bat dago, hola, burua makurtuta lanean. Ez dura reazen gantuz.